Bueno, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak, zinegileen arteko elkarrizketak saio honetara. Hau da izango da aurtengo azken saioa, eta dakizuenez, ekimena hau Koldo Mitxelen kulturuneak zinemaldiaren Z365 eta Elias Kerejeta Zine Eskolak antolatzen dute batera. Esan bezala, hau da urteko azken saioa, eta niretzat benetan da unkigarria hemen ditugun gonbidatu hauek gonbidatzea gaur soinu bandez musikaz eta ekoizpenaz hitz egingo dugu, eta horretarako gurekin ditugu gure lurraldeko zinegile handienetako batzuk, Alberto Iglesias, Ester Garzia, ongi etorriak biak. Zikloari amaiera emateko ekoiztetxea eta konpositoreak bat egiten duten guneaz hitz egingo dugu, eta zentratuko gara hemen ditugun bi ekoizle eta musikari honek egindako lanaz. Esterrek ekoiztetxe bat zuzentzen du, eta batez ere Pedro Almodóvar zuzendariaren lanez egingo dugu. Biok dute karrera benetan oparoa, eta gutxi gora bera 15 proiektu partekatzen dituzte El Deseo ekoiztetxearekin. Egin duten azkeneko lankidetza La Habitación al lado filma izan da, eta orain hurrengo proiektua prestatzen ari dira. Pedro Almodóvarren azken filma da, Amarga Navidad, oraintxe bertan errodaje fasean dago film hori. Eta labur esan da, egia esan ez da behar, baina lerro batzuk irakurriko dutut beraien ibilbidei buruz. Ester Garzia da egungo zinemaren pertsonai ezagunentako bat, 50 urte luzeko ibilbidea du, 100 film dokumental eta telesailetan baino gehiagotan parte hartu, bai Espainian bai Latinoamerikan. 1986an Matador filmean bat egin zuen, edo ezagutu ziren Almodóvarra nahiak, eta ordutik da El Deseo ekoiztetxearen taldeko kide. Bere ibilbidean daude, besteak beste, hainbat zinemagileren lanak, hor daude Lucrecia Martel, Isabel Coixet, Mónica Laguna, Julia Solomonoz, Alex de la Iglesia, Guillermo del Toro, Damián Xifrón, Diego Galán, Daniel Carpasoro, Oliver Laxe, hainbat zuzendari. Todo sobre mi madre filmarekin saria jarri ditu, Goya sariak, Basta sariak, zinematografiako sari nazionala, eta bera izan zen lehenengo emakumea sari hori irabazten. Egilearen independentzia sustatzen du bere ekoizleetan, eta berdintasunaren alde borrokatzen du. Horregatik da gure industriako, ikustentzuneko industriako referente garrantzitsuenetako bat. Zer iruditzen zaizu, Increíble. Txinez gaitza, ez da? Egia esan, ni unkitzen ari nintzen horrela jarraian esan da, ez? Benetan. Alberto Iglesias dugu hemen, Espainiak nazioartean gehien ezagutzen duten konpositoretako bat da. Ia 4 hamarkadako ibilbidea du, 40 soinu banda egin ditu, gutxi gora bera, Itziar Bollain, Isabel Coixet, Pedro Almodóvar, Julio Meden, Fernando Mirelles, Oliver Stone, Steven Soderbergh edo Ridley Scott bezalako zuzendariekin, seguru asko aztu ditu dela, baina horiek dira zuzendarietako batzuk. 12 Goya jaso ditu, eta agian, hau esango dut, eta igual kokotraino zaude, baina Goya gehien duen historiako artista zara, ez dago bat ere gaizki. Eta nahi gabe, hori nahi gabe. Eta sari nazional eta internazional asko jaso ditu horren artean, zinematografiako sari nazionala, eta arte ederretako merituaren urrezko domina. 4 aldiz izendatu dute Oscar sarietarako, El jardinero fiel, El topo, Cometas en el cielo eta Madres paralelas filmetarako, urrezko globetarako, eta British Academy Films Academy Awardsetarako 3 aldiz. Pedro Almodóvarrekin batera,
sormenezko harreman oso original eta berezia eraiki du, 85ean ezagutu zirenetik La Flor de mi Secreto filmean. Elkarrekin ez dakit 15 bat filmetan lan egin duzu, agian gehiago izango dira. Eta Iglesiasen musika narrazio elementu ezinbestekoa da zuzendariaren lanetan. Zinema klasikoaren tandemak gogorarazten dizkigu, ez? Zinematik kanpo, Dantza Konpainia Nazionalarekin eta Nacho Duato koreografoarekin lan egin du, eta beraiekin Kautiba, Tabulae, 0/0 eta Self partitura konposatu ditu. Eskerrik asko. Egia esan luxua da zuek hemen izatea. Niri bereziki ilusio berezia egiten dit gainera esan dizuet eta gainera ez da oso ohikoa ikuspegi hau izatea, ez? Konpositorearena eta ekoizlearena batera hitz egiten prozesuei buruz, beraz oparia da hemen gaudenontzat zuek entzuna ahal izatea. Eta polita litzateke hasteko galdetzea nola definituko zenuketen zuen lana. Nola definitzen duzu ez zuen lana banan erantzun. Ni hasiko naiz, ezta? Ondo? Ekoizle baten lana kanpotik begiratzen diogunean ikusten dugu dirua bilatzeaz eta diru hori administratzeaz arduratzen den norbaiten lana bezala, ez da? Baina errealitatea da gustatuko litzaidakela ekoizleen sormena edo lan sortzailea aldarrikatzea. Film batean egiten den lehen sorkuntza lana da gidoia aukeratzea, egingo duzun proiektua aukeratzea. Eta hori ekoizle batek egiten du. Hortik aurrera beste 11 erabaki hartu behar dira. Horietako asko sormenarekin loturikoak, beste batzuk ekonomiarekin loturikoak, beste batzuk erabaki estrategikoak eta batez ere negoziazio prozesu bat behar izaten da. Eta hori da ekoizle baten lanik garrantzitsuena negoziatzeko gai izatea. Ez bakarrik alderdi ekonomikoak, baizik eta alderdi artistikoak, egoak, egunero errodajera hurbiltzeko moduak, aktore hau izan daiteke beti ere baldintza batzuk onartzen baditu, aktore hau izan daiteke beti ere bere datetara egokitzen bagara. Hau da, negoziazioa etengabea da gure lanean, ekoizleon lanean, eta hor ere badago sormena eta badago baita ere talantea, ez da? Prozesu luze baten ondoren, ez naiz geldituko, ez dut dena zenbatuko, baina proiektu bate dimensionatu ondoren, hori egiteko dirua aurkitu ondoren, errodatu ondoren eta montatu ondoren, oro har, musikariak eta nik topo egiten dugu, hortxe aurkitzen gara. Albertoren kasuan, zehazki, beti izaten da zertxobait lehenago. Ze el deseo ekoiztetxera iritsi zenetik Alberto, La Flor de mi Secreto filmarekin, bere partaidetza asko zere lehenago hasten da, beste edozein musikagile baino lehenago hasten da. Ze Pedrorekin duen harremana oso estua da, konfiantza handia ematen dio, segurtasun handia ematen dio Pedrori, eta prozesuan zehar ere egiten ditu piezatxo batzuk une jakin batzuetarako. Baina lankidetzan egiten dugun lana, lankidetza estuan, edo intensitate gehien duen lankidetzaren unea da, filma muntatuta dagoenean, berak musika lantzen du eta aurrera egin ahala. Eta hainbat gai eta hainbat gauza izan ondoren, hasten gara jakiten zer behar duen. Ze orkestra mota,
ze estudio mota, ze bakarlari, ze solista, koro bat, haur koro bat, neskato koro bat, gizon koro bat, hor joaten gara ikusten zer behar duen. Une hori benetan da emozionantea eta hunkigarria entzutea zer ari den egiten, beti da oso ederra. Batzuetan ez dena, baina ez, oso gauza ederrak egiten ditu oro har. Eta horiek entzutea, ikustea, nola ematen zaion musikari, nola hunkitzen den hori, kutsatu egiten da, kutsagarria da. Eta prozesuaren une horretan, niri gustatzen zait oso gertu egotea, aldudan guztia, alditudan ekarpen guztiak egiteko amaitzen dugunean, hori guztia egiten amaitu dugunean, nire lanaren beste zati bat hasten da. Hori hasieran hasi da, hasita dago, kidoia irakurri duzunean, baina da pentsatzea edo erabakitzea zinema jaialdietara joango den filma, edo hobe den filma une jakin batean estreinatzea, zer motatako estreinaldia egingo dugun, ze kopia mota, ze ibilbide izango duen film horrek, eta zati hori hasten da, ia amaituta dagoenean filma, ia musika ere jarri diogunean. Eta hortik aurrera, prozesuaren azken zati horretan, filma zuei iristen zaizuen arte, aretoetan ikus dezazuen. Benetan ez da hor amaitzen lana. Ze film bat, seme edo alaba bat bezala da, zurea da betiko. Eta zurek hor izango duzu betiko, baina seguruenik dana ondo badabil, denak funtzionatzen badu, lagundu beharko dugu Oskarretarako karrerara, Goietarako karrerara, hor ere filmaren alboan egon beharko gara. Eta filma plataforma batean estreinatuko denean edo telebistan, lotura bat izaten jarraitzen dugu filmarekin, eta jakina izaten dugu zer moduz joango zaion, ze esan bezala, seme edo alaba bat bezala da. Eta beraz, ekoizle baten lan prozesua doa gidoia aukeratzen denetik, 2 urte geroagora arte, telebistara iristen den arte irekian. Hori da, gure ibilbidea edo gure prozesua. Beste gauza asko xeago azal nitzake, baina musikaz hitz egiteko gaude hemen, beraz, Albertori emango dioti hitza. Niretzat zineman lan egitea kasualitate hutsa izan da. Nik konpositorea izan nahi nuen, zinema zalea ere ez nintzen. Baina nire anaia txikia, zinema egiten hasi zen, eta hasi zitzaidan xaxatzen edo provokatzen bere irudiei musika jarri ezaien, eta piezak oso estatikoak ziren, batzuetan iturri bat, ura zerion iturri bat besterik etzen. Baina hasi nintzen, pentsatzen, musikak esanahia izan dezakeela, ordura arte, eta orain ere, pentsatzen dut, esanahia izan dezakela eta gertaitekela ez esanahik izatea. Horri buruz asko dakizuzuk aran. Baina esanahi hori zoragarria da, balio hori. Eta gainera musikan, zineman ez dugu musika bezala jasotzen dugu ente bat bailitzan ez, pantailaren eta gure artean dagoen zerbait. Baina esanahia ematen diena begiradei, ahotsei, argiei, hau da, nolabaiteko bitartekari bat da musika. Eta ni aluzinazio horrekin bizi izan du naiz, ez? Txundituta, harrituta musikarekin. Eta hala bizi dut oraindik ere. Hemen jarri duzue aditua naizela, baina berez ez naiz aditua.
erabat esperientziarik gabean naiz edo ez jakina esango nuke. Ez dakit zer idazlek duela gutxi irakurri nion, gustatzen zaizkiola eleberriak hitz egiten dutenak, eleberriak nola idazten diren, ez? Eta ni film baterako konposatzen hasten naizenean pentsatzen dut, zertarako behar da musika, zergatik behar da musika, beti esaten du, bai, film honek ez du musikarik behar, saiatu naiz batzuetan Pedro konbentzitzen filmak ez zuela musikari behar. Dolor y Gloria filmean ia konbentzitu nuen, baina berez 50 minutuko musika dauka. Eta berak begiratzen ninduen eta esaten zidan, zuk esaten zenuen film honek ez zuela musikarik behar, benetan. Hau da, abia puntua da, hau hitzekin esan behar dizut? Edo beste modu batera uler gaitezke. Lenguaia pentsatzeko modu horrek zaldien hanketara jartzen zaitu, baina gerta dakizuken honenaren alboan ere jartzen zaitu. Lenguaia bizitzako gauzarik onena da, gure emozio hitzak jartzea. Eta nik orain amaituko dute, iruditzen zait konpositore batek filmetan ez diola bere emozioi ematen hitza, baizik eta filmari. Ez du hor bere egoa jartzen, ez da agerian jartzen bere egoa. Musikaren mundu misteriotsu hori komunikazioaren zerbitzura jartzen du, filmak dituen geruza guztien zerbitzura. Klip bat jarriko dugu, Esterrek eta nik hainbat klip aukeratu ditugu, hainbat zati filmen zatiak, guk elkarrekin egin ditunak, hau de La habitación de al lado film. Qué bonito. Ze polita. Egia esan eszena hori oso trascendentea da. Klip hau ekarri dugu, izki batzu ditu goian, lanerako kopia da. Esterrek bidaltzen dizkit lan egiteko, ez dugu ekarri amaierako bertsioa, amaierako bertsio horrek kolore zuzenketak lituzke, beraz, agian kolorea pixkat lausoagoa dago, baina soinua, ahotsak eta interpretazioa hor funtsesko zatiak baditu. Eta musika oso ondo integratuta dago beraien antzezpenekin. Beste batzuetan modu ez batere antolatuan hasten naiz. Eta hau eszena oso garrantzitsua zen, garrantzi handia zuen. Ez, zailenari aurre egiteko, zailena da arrekitasuna, ez? Eta Almodovarren zinema, eta hau kutsatu egin dit, garrantzitsuena melodia da. Melodia likido antzeko bat da, eta horrek hitzak babesten ditu, eta abestietan ere hori gertatzen da. Letra inguratzen duen musika hori babeslea da. Nolabaiteko fluido babesle bat da, eta hemendik hasi gara ze hemen, batez ere hemen, babeslea da. Ingriden eta Martaren babeslea da. Ingridek Martak ere erabaki bat hartu du, erabaki oso garrantzitsu bat. Heriotza aurrez aurre jartzen diona, eta geratzen zaion denbora aurrez aurre jartzen diona, eta Ingridek erantzukizun bat dauka gainean, edo erantzukizun bat datorkio gainean, eta da Marta zaintzea, eta hortik ateratzen da beste guztia. Batzuetan, ondo egoten da zailena amaierarako ustea, baina beste batzuetan hobe izaten da, lehenbailen heldu zailenari. Eta Pedrorekin egin dudan musikan, pasagara transizioetako musikatik, ez eszena batetik besterako transizioetako musikatik, elkarrizketetan integratuta egotera. Eta niri nolabaiteko melodiak iruditzen zaizkit aktore hauek
zure musikaren zati dira edo abeslariak dira, beste instrumentu bat bailiran. Orduan isiluneak utzi behar dira hitz baten eta bestearen artean, eta aldi berean ez dauka birtuosoa izat beharrik, ez da sentitu behar. Eta horixe da gakoetako bat, nire ustez, ez da? Amen, bai. Zuk aktore hauekin egin duzu lan, aktore bikain hauekin, ni behin bakarri joan nintzen errodajera. Eta entzuten dituen hizketan eta nola modulatzen duten beraien ahotsa eta nola inguratzen duten esaldea, barkatu tetea, baina elkarrizketaren bat entzun nuen edo irakurri nuen eta hitz egin genuen Los amantes del círculo polar filmaz hitz egitean, ez hor daude Naia Nimri eta bere ahotsa, ez da? Eta horregatik aukeratu zen dituen haize instrumentoak, ez? Naia Nimriren ahotsa baxua da, beheko tonua dauka. Ba bai, batzuetan simbolikoa da eta beste batzuetan sonoroa da, inspiratzen zaituena soinua da. Hemen, ez dakit zehazki, baina beti daukazu mundu simbolikoa hor, ikusten ez dena. Eta hor tarte bat geratzen da, adibidez tarte bat geratzen da minerako, tarte bat geratzen da zerbait esan nahi duen, baina usartzen ez den norbaitentzat, edo maitasuna adierazteko, baina beti dago tarte bat esaten denaren eta ulertzen denaren, eta musikak estaltzen duenaren artean. Baina emakume hauekin lan egiteko esperientzia pentsatzen dut zuretzat oso berezia izango zela. Albertok dioena zarago, zueko ikusten duzu, nola modulatzen duten ahotsa, tempoak, isiluneak. Baita ere ingelesez izateak ere aldatzen du nolabait pertzepzioa. Eta egia esan, errodajean nahiko ez dakit, izugarria zen, nola heltzen zieten sekuentzia bakoitzari. Hau sekuentzia hau justu plato batean gertatzen zen, ikusten duzuen ondo guztia, leihotik ikusten den guztia forillo bat da. Elurra zuzenean egin genuen setean, baina gero digitalki ere ukituta dago. Eta argi arroxakara hori ere, setean bertan argiztatu zen. Eta gero, postprodukzio fasean ukitu zen sekuentzia oso zaila izan zen. Gela horretan gertatzen den guztia, kostazitza egun denbora asko behar izan genuen hori errodatzeko, eta hainbat bide hartu genituen batzuk ezeagoak, hau da, negar gehiago zegoen eta agerikoagoa zen min bat, eta gero bide lehorragoak. Azkenean, Pedrok alderdirik lehorrena aukeratu zuen, eta iruditzen zait, hemen musikak oso ondo laguntzen duela edo goratzen duela emozioa. Egia esan Joycen bertsoak, gero agertzen direnak filmaren beste une batean. John Hustenen filma ikusten da, Dublindarrak, ez da atzean. Eta berak errezitatzen duen bezala. Ez dakit, besti bati laguntzen ariko bazina bezala da. Berak oso barne alderatze errezitatzen du, bizi egiten du. Eta badu ebokazio hori,
hil baino lehen izan dezakegun irudi idiliko bat edo. Ez da erraza musika hori egitea, ez dut esango erraza denik, baina egia esan erraz jarri zidan. Eta zuk, Ester, nola lagun dezakezu Albertoren lanean? Zer egin dezakezuzuk, ze keinu, ze mugimendu Albertoren lanari laguntzeko? Nik uste dut, ezarrita dugula lan egiteko gure modua, eta da Albertok irudiak oso goiz izatea, oso azkar. Oso aste gutxi daramagunean edizioan sartuta, berarekin partekatzen dugu, muntatzen joan ahala berarekin partekatzen dugu, eta horrek beragan ere ebokatzen du edo sortzen ditu emozioak. Eta bere sormen gaitasuna oso azkar konektatzen da filmarekin, eta gero bere lanaren batera lan egiten dugun zatian edo unean, da ahal dugun guztietan ezin dugu beti, baino behar duen denbora ematea konposatzeko, behar dituen bitartekoak, grabaketa izan dadin leku egokian, musikari egokiekin, berak behar dituen musikariekin, aldez aurretik maketak egitea, amaierako grabaketaren aurretik maketak egitea Pedrok, ze Pedrok baditu zailtasun batzuk, ze belarri batetik bakarrik entzuten du. Orduan, Pedrok behar izaten ditu, batzutan behar izaten du musika lehenagotik ezagutu izana, ez? Eta maketak antza handia izan behar du amaierarekin, bai aldeak izaten dira. Baina orain konfiantza itxua du zugan, ez da? Todo sobre mi madre filmean, maketa bat egin nuen, pieza bat egin nuen, gitarra bat zen. Eta soinu nahiko itxusia jarri nuen egia esan. Eta erakusten ari nintzaionean, lehen bazen ohitura bat orain galdu egin dena, eta da filma egiten ari garenean pantaila handian ikustea. Eta ohitura hori, Pedroren ohitura hori eta Aldeseorena ohitura horrek, nolan baiteko sakralizatu egiten du filma, ez, pantaila handiak. Eta nik eszena hori ikusi genuenean esan nion, gitarra oso itxusia da. Ez fijatu eta esan zidan bai, oso itxusia da, Gero gitarra jotzaile zoragarri bat deitu nion, grabatu zuen. Eta erakutsi nionean esan zidan. Ondo dago, baina nahiago nuen zure gitarra, zure arima zuen. Orduan hau klasiko bada, ez da? Zuzendariak lehenengo ideiari heltzen zaizkio eta enamoratu egiten dira, maitemindu egiten dira idoia horretaz, eta gero datorrena ez zaio usatzen. Bai, ni urduri jartzen naiz. Ez dakit Londreseko orkestarekin grabatu ondoren, ez? Hor goi-goian zaude. Eta batzuentzat, Pedrok ez du nahi izaten grabaketetara etorri. Ze nahi izaten du eduki filmaren ideia puru bat, ez du nahi izaten nekatu. Ze musika grabaketak batzuetan neketsuak izaten dira. Ez gogaikarriak ere izaten dira, ez? 24. konpasera, orain 85. eta izaten dira pixka bat gogaikarriak, eta berak ez du nahi izaten. Agian beste klip bat jar genezake? Jauzi egin, nik galdera bat egin nahi nizuen, agian kliparen zalantza argituko du. Nik nahiko nuke zuetako bakoitzak zuen proiektu gogokoenetako bat aukeratzea edo berezia eta partekatzea. Beti esaten dugu azkena. Ez konpromisorik ez hartzeko, baina nik hableko nela filma dut oso gogoan, oso oroitzapen onak ditut film horri buruz. Ze Pedrok
konfiantza handiagoa du orduztik nigan. Oso zaila izan zen. Todo sobre mi madre ere bai, baina hau zen benetan zaila, alde guztietatik. Eta azkenean, publikoarengana gehien hurbildu den filmetako bat da. Eta hori izan da Almodovarrek beti duen helburuetako bat. Hau da, konpromiso dun zinema itea, artistikoki konpromiso duna, sozialki ere konpromiso duna, baina publikoaren gandik hurbil egongo dena. Ez dakit zuretzat, Ester. Ne, niretzat nire filmak seme alabak dira, orduan orain nola aukeratu, semeen artetik bat edo alaben artetik bat. Baina niretzat Alberto ezagutzea konposizioaren zatian, izan zen aldaketa izugarri bat. Ze Bernardo Bonetxiz gain, hasierako konposizioak berak egin zituen, gero Morriconerekin lan egin genuen, Sakamotorekin, oso urrun zeuden musikari horiek. Hau da, urrun, filmaren gandik urrun, gure zen horra zaleko kontaktu bat, beste musikari mota bat zen. Oso urruneko harremana geneukan, ez? Eta Alberto agertu zenean gure bizitzetan, bera da benetan goxoa eta hurbila ikusten ari zarete. Alberto ezagutzeak aldaketa izugarria ekarri zigun eta niri eman zidan musikari begiratzeko beste modu bat, beste begirada bat musikarekiko. Musika pertsona baten barrutik ateratzen zen, ez? Ez, eta bere buruan irudi bakoitzak vibratuarazi egiten zuen, zerbaiten emaitza zen, etzen zerbait abstraktua, urruneko musikari batek bidaltzen zizuna, eta hori hunkigarria izan zen niretzat. Beste hurbilketa oso desberdin bat izan nuen musikarekiko, eta lagun bezala batu gintuen betiko. Beraz, niretzat izan zen... Orduan nire zentzumenak gehien ireki zituen filma La Flor de mi secreto izan zen. Niri gehien gustatzen zaidan filmetako bat da, eta Albertok egin duen musiketako onenetakoa niretzat ere bai. Badugu klipen bat, bai soinuagarekin bai, baina filmarekin ez. Hasiko gara La Malarekin edo... Hable con ellarekin hasiko gara orduan. Jarri dezakegu Hable con ellaren zati bat edo Volverrera joan. Ez dakiz zenbaki den. Hau, 5. bai. Bueno, de esta escena me gusta mucho, bueno, aparte de la música, me gusta mucho la importancia de todos los sonidos, o sea, de la fregona, del papel empapándose de sangre. Hemendik dena gustatzen zait, ez? Fregonaren soinua, papera odolez bustitzen, eta bada beste elementu bat, zinemako musikaren munduan gogoeta asko piztu duena, ez da sinkronia, ez? Kointziditzen duenean mugimenduak edo esanahaiak, edo kointzidentzia dagoenean musikaren eta irudien artean. Sinkroniak niretzat, ez dakit, nik dantza oso gustuko dut, eta zoragarria da mugimendua musikak nolabait laburtzen duenean, edo sintetizatzen duenean, ez bildu edo xurgatuko balu bezala. Film honen muntaketa izugarria da, ez dakit, Espainiako zineman ondoen muntaturiko lana da, Pepe Salcedo muntatu zuen, Pedroren muntatzaile izan zenak, zendu zen arte eta lagun zoragarriak. Nik uste dut, nire lanbideak gehien ikasi dudan, zuzendariekin ikasi dut, baina Peperekin, bere muntaketa aretoan nengoen, ez gu mobiolarekin muntatzen genuen, eta hor egoten ginen, muntaketa
mantsoagoa zen, ezin genuen horren beste bertsio egin, definitibo egin behar genuen, eta asko irakatsi zidan, irakatsi nahi izan gabe. Ni ari entzuten, ikusten nola ulertzen zuen zatia, fragmentoa, sinkronia, eta izugarrizko sentikortasuna zuen, ez? Eta zineman ikasi zuen, muntaketa aretoetan ikasi zuen sentsibilitate hori. Niretzat badago aldea nire belaunaldiaren eta oraingo zinemako musikarien artean. Nik lanbidea muntaketa aretoetan ikasi dut. Ez naiz eskola batera joan, ez naiz zine eskola batean izan. Baina ikasteko modu zoragarria da. Eta oso pozik nago. Ez duzu inoiz muntaketa jasotzen erreferentziaren batekin edo horrela, ez? Oraintxe bertan hau arazo bat da, ze musikarekin muntatzen da, eta gero erreferentziari asko lotzeko eskatzen dizute, baina gero ez zuzendariak nahi izaten du gauza oso zehatz bat. Ez Pedrok ez. Pedrok bai erabiltzen ditu batzutan aurretik dauden musikak, baldin badaki zehatz mehaz non jarri nahi duen, baina iruditzen zait batzuetan, baietz, film batzuetan bai lan egin behar izan dut musika pista temporal batekin, batez ere muntatzaileek musika hori erabili dutelako muntatzeko. Orduan hor konpositorearen lana musika bat ordeztea da, eta beti dago arrisku hori ez, lehenakoa gehiago gustatzen zitzaidan. Niretzat arazo bat da, eta horren ondorioz bateratzen ari da lengoaia. Ez dago arakatzeko horren beste tarte ez, eta oso urruti dago aurreko metodologiatik. Ez horixe ari zen kontatzen Alberto. Pepek editatu egiten zuen material bat, eta denbora batzuk ematen zizkion, ez? Irudiak behar zituen denborak ematen zizkion, eta gero etortzen zen Alberto, eta muntaketa horri egokitu behar zinen, etzen dituen erreferentziak erabili behar muntatzeko. Ez, Pepek esaten zidan, nahi baduzu hemen lau fotogramak kenduko dizkizut. Horrela hitz egiten zuen, horregatik imitatzen du, horrela. Kenduko dizkizut 3 edo 4 fotograma, edo Pedrok esaten zidan, nahi baduzu hau luzatuko dugu. Baina iruditzen zait, berarekin lan egin dudan urte guztietan, 2 sekuentzia bakarri luzatu ditugola zertxobait musikarengatik. Bestela, ez nik ez dut gogoan egia esan hain zegoen ondo muntatuta, ezinezkoa zela esatea gehiago nahi dut. Ze beti daude oso ondo muntatuta. Eta honena musikari batentzat da konfiantza izatea zuzendariarengan, muntatzailearengan eta ekoizlearengan. Esate hau gehiago behar du edo gutxiago, ez iruditzen zait beti dagoela musika irtenbide bat, muntaketa natural egiteko. Bai, baina orain zaila da ez, etorri zait oroitzapen bat, hemen kontatuko dut, duela denbora asko, egin behar izan nuen film labur batean, Lucia Hil Sexoko bals bat jarri zidaten erreferentzia, isa Albertoren musika da, eta zuzendariak esan zidan, hau jarri dugu asko gustatzen zaigulako, baina ez dadila, ez dezala antzandia izan. Orduan, zein izan zen lehenengo? Zu izan zinen, ez da? Orduan, plagio bat izan zen, ez? Nik hor bals frantzesa daukat buruan, ez? Badira frantziar bals batzuk bat dutenak modulazioarekin harreman hori edo ibilbide hori, eta agian beste bals batzuen antza dauka. Baina balsa aukeratzea, egia esan, hori da gehien erabili dudan genero pieza, eta konpasarengatik da, ez 3/4 konpasa dauka. Rubatoak baldin baditu adibidez, ez iritsiko dela baina atzeratu egiten dena. Ez dakit, bazen hor etxe tresna elektrikoen iragarki bat, oso polita.
Bai, baina batzuetan konpas hori eta musikan bada gauza bat, ez bakarrik zinemako musikan. Askotan, aurreratu nahi duzu hurrengo akordera iritsi, musika iritsi baino lehen, baina hori kontrolatu egin behar da. Ez konpositore gisa. Atzeratzea, aurreratzea, edo espero dena ematea, edo beste batzuetan ez ematea espero dena, hau da beste alde batetik joatea. Eta balsak badu hori, ziurgabetasun hori, espektatiba hori, dantza egiten denean, ere horrela da. Orduan gauzek normalean lebitatu egiten dute, ez? Ziurgabetasun hori dagoenean. Ze polita ez da esan duena. Bai, baina horixe da dantzan gertatzen dena. Bai, zoragarria da, ez? Oso alde gogorra hor dagoenean, ez? Beste mugimendu mota bat izaten da, eta batzuetan beharrezkoa izaten da, baina beste batzuetan sotiltasun horrek lagundu egiten du. Jarriko diguzu Ester La Flor de mi sekretoko zati hori, naiz eta irudirik ez izan, egia esanik orain beste zerbait jarri nahi nuen. Nik orain nahi dut ikustea sekuentzia bat nolakoa den musikarik gabe eta gero musikarekin. Ze gutxitan egin dezakegu hau, eta hau egitea gustatuko litzaidake. Eta jarri nahi genizuen La habitación de al lado filmeko sekuentzia bat. Hau musikarik gabe eta gero musikarekin ikusiko dugu. Bueno, Bueno. sí. Bueno, ¿queréis comentar algo? Si no, Zerbait esan nahi duzu, bestela galdera bat egingo dizuet, edo... Nahiko nuke beraiek esatea, ze sentsazio ematen dien, nola aldatzen den. Ze filma hazi egiten da, goratu egiten da, konektatu egiten du, zenba gauza gertatzen diren, musika jartzen diozunean film bati. Egia esan justu une honetan esperientzia zoragarria iruditzen zait, ez dakit zerbait esan nahi duzuen, galderaren bat duzuen. Horratzean badago norbait galdetu nahi duena. Bueno, muchas gracias. Eskerrik asko, benetan interesgarria izan da. Aukera izatea ikusteko nola laguntzen dien musikak emozioei, ez bi bertsioak ikustea, ariketa zoragarria iruditu zait. Ze harreman dago gidoiarekin konposatzeko unean, edo filmeko gauzek elikatzen dituzte ideiak, edo zu dituzun ideiak, edo besterik gabe errodatu dena jasotzen duzunean hasten zara lan egiten. Nola da Pedroekin lan egiten duzun modu hori? Gidoia oso garrantzitsua da batzuetan, ideiak idazten ditut gidoiaren gainean, baina beste batzuetan beste leku batera eramaten naute. Eta filma ikusten dudanean erreakzionatu egiten dut eta aldatu egiten dut. Baina ona da abstraktuan lan egitea. Asko gustatzen zait. Pedroren hurrengo filmarekin gidoia irakurri dut, baina oraindik ez dut ezer idatzi. Baina egun hauetan hasiko naiz. Batzuetan gustatzen zait musika entzutea eta lehen idatzi dudanetik askatzea. Saiatzen naiz nire burua prestatzea. Fisikoki ere bai, saiatzen naiz prestatzen eta fisikoki prestatzen. Ez eta gidoiari heltzea kunkitu egiten hau, asko gustatzen zait. Ez oso berezia da gero ikusiko dut, baina ikusteko inpaktu horrek adrenalina asko askatu arazten dit.
eta ia zuzenean eramaten nau gauzak irudikatzera. Baina bai ondo dago jakitea zertaz doan. Ze gidoi hitza da gida, baina handiagoa, ez da? Gida handia, ez? Horixe da gion, gaztelaniazko hitza. Film batean parte hartzen dugun guztioi, ez dakit, filma lan kolektibo bat da, hainbat pertsonak egiten dutena, daukaten honena eman da, ez? Argi dago, hoien gainetik beti daude egile batzuk, ez? Baina gida hori guztiok jakin dezagun zer egin, guztiok sintonia bat izan dezagun, gidoia da, gion, ez? Gidoi handi hori. Eta Albertok esaten duenean bere burua prestatu egin behar duela da, berez, ariketa intelektual eta emozionala horrez gain, ez? Bilaketa horretaz gain, irudiak, ez ikusi ditu dugu irudi batzuk aske, baina irudi hoiek badakarte emozio bat. Bai, faltsua da, guztia da herentzia bat, eta segunetan nola datorren, musika ere egokitu egiten da lehendik esan den horri ere bai. Bai, baina esan nahi dut, bera prestatu egin behar dela, ze orain erakutsiko dizugu, zer egiten duen, zuzentzen duenean. Ze ariketa hori guztia egin eta gero konposatzea, partiturak idaztea, maketak egitea, Pedrori erakustea, Pedro gustoko izatea. Gero, grabatu egingo gara, estudio batera joango gara grabatzera 10 musikarirekin. Ez, beti. Izan, berak zuzentzen du orkestra hori eta ahalegin gehigarri bat da. El deseon lan egitea eta haran zuera industrian zaude. Ekoizleek musika, hau da, eskatzen dizute egon dadila oso ondo. Ez da zuretzat ondo egon behar, guztiontzat egon behar da ondo, eta zer behar duzu? Oso metodikoak gara. Baina sekuentzia batek bitartekoak behar dituenean, ekoizpenean bezala, ez? Zerbait behar bada argiekin edo estrak behar badira, extra behar badira, 100 extra jarri beharko dira. Eta zehazkiago hemen, eszena hau, orain jarriko duguna, hau ere egin dugun azken lanarena da, lanekoa da. Ai, ez dut gogoan non dagoen, hau da? Hemendik ez dut ikusten. Ez. Son y 10. Yo tenía otra pregunta más para... Ni beste galdera bat dut. Bai, beste pertsona bat ere badago. Ni jakin nahiko nuke zuen ibilbideetan ikusi duzuen nolabaiteko bilakaera filmetako musikan, eta gaur egun ikusten duzuen aldaketarik edo joerarik. Egia esan ni ez naiz analista honena honetan. Gehien gustatzen zaizkidan gauzaz hitz egin dezaket nik. Badago kutsaketa handi bat, kutsadura handi bat Ameriketako soinuarena, ez ikusentzunezko hiperprodukzioaren ondorioz. Hau da, eredu komun asko erabiltzen dira film guztietan.
Eta film horiek badute musika wall to wall, ez? Horma batetik bestera, azten denetik amaitzen den arte ez du geratzen. Eta niri bai gustatzen zait geratzea. Tarteka ez egotea musikarik, ez geratzea. Ze bestela, objektu bat da. Eta musikaren aukerarik onena galtzen ditu, ez? Balio du, une honek balio duen heinean. Eta niri ez, niri gehiago gustatzen zaizkit film klasikoak, ez? Edo film klasikoetako musika, baina gure belarriak ere desberdinak dira. Badira gauza esperimentalak. Horra dago zarata. Eta intentsitatea modulagarriagoa den zerbait izala ulertzen duena, ez? Oraintxe estreinatu berri da Sirat izena duen film bat, Oliver Laxerena. Eta Siraten musika, tekno musika hutsa da. Filma rave batekin hasten da, eta prozesu osoan zehar, prozesu osoa dago raveekin lotuta, beraz oso musika egokia da, baina eta arraroa da ez dena tekno izatea. Baina oso pozik nago, oso ondo funtzionatzen du. Eta horrelako film bat ikusten dudan lehenengo aldia da, arriskua hartu dugu, ez? Ze musikaria ez da, soinu banden konpositorea ez da. Berak ere Oliverrekin lan egin du musika egiten, bai, Oliver Alemaniara juntzen eta elkarrekin egon ziren denbora bat. Eta konposatuta zegoen musika erabiltzeaz gain, espezifikoki konposatu zuten. Nola deituko genioke musika horri, narratiboa? Baina badauka hor trantze bat, ez da? Iruditzen zait hipnosiarekin lotutako musika guztiak interesgarriak direla. Ze iruditzen zait bere bihotzean, musikaren bihotzean errepikapena dagoela. Eta iruditzen zait bidaia zoragarria egin daitekeela errepikapenarekin. Zati bat ulertzea, ikustea eta nola joaten den hurrengo urratsera eta prozesu hori guztia oso interesgarria iruditzen zait eta gorputz osoarekin bizitzen duzu edo bizi duzu. Musika batzuk entzun daitezke estomagoarekin, ez da? Edo bestearekin. Urdaiarekin, ze teknoa ez da bakarrik belarrietatik sartzen, gorputz gozotik sartzen da. Eta niri ez bakarrik teknoa, badira beste musika batzuk hanketatik sartzen zaizkidanak. Eta ez dira teknoa. Ez da sentitu egiten dituzu. Eta zer neurritan zuk Ester ekoizle gisa proposa dezakezu, ze normalean zuzendariek proposatzen dituzte, aukeratzen dituzte konpositoreak, baina zu ekoizlezaren aldetik, pentsatzen dut Oliverrek Siraten kasuan berak aukeratuko zuela musika. Bai, ez, hor badago nolaitako anaitasun berezi bat. Niri zuk deitu zenidan, La Flor de mi sekretorako, ba, hementxe froga, ez da, hementxe. Bai, Esterrek deitu zidan, eta muntaketa salara edo aretora joan nintzen, hola, Roberto esan zidan. Eta horre xeri nintzen, eta Pedro Correla begiratu zidan, eta esan zidan, zu lotxatia zara, ez da? Ba, ni ez. Eta Ester atzean zegoen.
Eta uste dut bai hor zer esana izan zuela, hitza izan zuela. Nik asko eskertzen diot Esterri, nola esan dion almodo borri, itxaron egin behar da, edo... Eta, konfiantza du egin duzun horretan, esaten dizu izan konfiantza egin duzunean, hartu denbora bat, todo sobre mi madre hasi nintzenean, ez Pedrok esan zian hemendik ez da, baina hartu behar duzun denbora guztia. Eta hasi berriro. Eta handik bi egunera deitu egin zidan eta esan zian, ja, egin duzu? Beraz, hori da, hemen duten denboraren ideia industria honetan. Bai, badaut nik pasadizo bat gogoan, ez dakit Borjako Beagaren asketak egiten ari ginen, eta zu, en la bocinan ginen, Pelaio Gutierrezekin, eta hainbat areto dituzte, eta beste film bat egiten ari ziren. Ez dakit ze film zen. Lanzaroten egindako pelikula hori, Penelope... Los abrazos rotos izango zen. Gerta liteke Pelaiok zerbait esan izana, zoragarria da, Albertoren lana, baina ze zaila izaten ari den, ze uste dut gertatu zela partitura oso bat egintzen nuela eta berriz hasi behar izan zenuela, baina gero 11 sari jaso zenituen. Beraz, bai, bizitzan beti da zaila esatea, bai, ondo dago, baina ez zai gustatzen. Eta guztiok egon behar gara horretarako prest, egoera horretarako. Eta orduan, egoa, hozkailuan sartu behar duzu edo izozkailuan. Ni ez naiz egomaniakoa, baina bai jartzen duzu horra ahalegin handia, eta esaten dizutenean, ez da polita, baina ondo dago horrela izatea, ze asko okerragoa litzateke zerbait egin eta publikoak esatea ez du gustuko. Beraz oso ona, oso ondo dago zure lankideengan konfiantza izatea. Hori da proiektuen gakoa, gogo hori edo grin hori da gakoaz. Egoak alde batera uztea, konfiantza izatea eta gogo handia izatea. Eskola, zinema batzutan gogorra da, baina eskola egokia ona da. Askotan egin behar da zuzendu, baina badu musikak alde txar bat, esan didatenean musika bat ez egiteko, gauza da oso sartuta duzula buruan eta haztea zaila dela. Behin tipo batek esan zidan nola egin, esan zidan. Musika, kendu nahi duzunean musika bat burutik kantatu Valencia. Eta funtzionatzen du? Bueno, bai, funtzionatzen du. Probatuko dugu? Nahi baduzute dena ezabatzea, Valencia kantatuko dugu, valentziarren baimenarekin, baina musika horrek dena ezabatzen du. 10 minutu geratzen zaizkigu, ez dakit badagoen galderaren bat. Nik 2 galdera egin nahiko nituzke, gero erantzun nahi duzuena. Lehenengo galdera da, jakin nahiko nuke, Alberto 2 galderak dira zuretzat, jakin nahiko nuke, Alberto, Almodobarrentzat egin dituzun lan guztietatik baldago baten bat sormenaren aldetik zailago egin zaizuna edo burua uste gehiago eragin dizkizuna. Ze emaitzak badaki guztiok onak izan direla, baina zein kostatu zaizu gehiago izan da baten bat, eta beste galdera da, ea entzuten dituzun soinu bandak, eta zeintzuk gustatzen zaizkizun bereziki, eta zer izan behar duen soinu banda batek, zu hunkitzeko edo zerbait pizteko barruan, esateko, hau bereziki gustuko dut. Badakit pixka eta abstraktua dela, baina tira.
Batzuetan harritzen naiz, harritzen haute oso gauza bereziek, ez? Inoiz irudikatu ez nituen gauzek. Gertatzen zait filmetako musikarekin, eta gertatzen zait entzuten dudan musikarekin, mota guztietako musikarekin. Gauza da, zeure burua impresionatzen ustea, ez da? Lehen ere esan dut, sentitzen saiatzea zure gorputz osoarekin. Konpositore batengan asko gustatzen zait nola arnasten duen, beste batzuetan zakarkeria gustatzen zait, kontrakoa. Eta ez dakit oso ondo laburbiltzen, baina ez daukat altare bat. Eta gauza berriek ere impresionatzen naute, konpositore berriek, ez oso indar handiz datozenak. Eta saiatzen naiz ikasten baita ere, beste batzuen esperientziatik. Eta Pedrorekin eginiko lanetan, egia esan pertsona insegurua nahi. Muga batzuen barruan, ez? Nolabaiteko zalantzatia naiz. Ez, eta film bati hasieran zalantzarekin heltzen diot. Gero, pixkanaka joaten naiz beste segurtasun handiagoa lortzen musikarekin. Lehen la habitación de al lado egia esan erabat flasheatuta geratu nintzen, eta pentsatzen nuen, benetan eman behar nuela neukan onena, ez? Heriotzari aurre egiten dio norbait, indar horrekin eta gogo horrekin, eta benetan haren lekuan jarri behar nuen, eta pertsonaiari pasatzen zaiona, gertatzen zaiona, intentsitate handiz bizi nuen. Eta azken eguna iritsi zenean benetan negoen nekatuta. Oso sartuta negoen pertsonaian. Aktoreei gertatzen zaien bezala, beste modu batera, baina ari nintzen saiatzen ulertzen egoera eta konplexutasuna. Bai, joan egiten zitzaigun. Estudioan ahalegin hori eta gero, benetan, egun batean, inoiz ez zitzaidan lehenago gertatu, baina egun batean, ez dakit filmak duen transzendentzia dago hor, baino badauka zerbait sakratua, zerbait. Eta horrek inpresio egiten zidan eta kostatu egiten zitzaidan. Kostatu zitzaidan, konfiantza hartu nuen arte. Eta gero, Hable con ella filmean, sentsazio oso onarekin atera naiz, eta oso oroitzapen ona daukat. Eta uste dut Pedrok ere bai. Ze hasi ginen pixka bat gora beratxu, eta azkenean bai funtzionatzen zuen. Baina 2 edo 3 hilabete dira, 2 hilabete eta erdi, grabatu arte, eta egia esan, hor badaude tirabirak, eta baina eramaten utzi behar gara. Pedrok askotan egin ditu oso gauza bitxiak, musika bat erakusten diot, eta gero esaten dit. Eta beste leku batean jartzen badugu, nik ez duen inoiz pentsatu, eta bai, eta hobeto funtzionatzen du. Eta orduan berak irekitzen duen bideo horrek, ez musika bere egiten duena, ze mugitu egiten du. Bai, belarri bakarra duen pertsona bat, bera badu gaitasuna, batzuetan harrigarria da, duen gaitasuna. Egi esan belarria oso selektiboa da. Ez entzumen hori, otorrinoek gehiago dakite baina. Badira gauza batzuk oso ozen entzuten ditugunak, eta beste batzuk oso baxu, eta dena da subjetiboa. Nik musika entzuten dut, eta gauza bat iruditzen zait, eta hurrengo gunean beste gauza bat iruditzen zait, eta arteetan subjetibotasun handienekoa da, ez? Eta soinuak.
Nahasketak ez, guztia nahasten dugunean, soinuan, musikan saiatzen naiz ez entzuten. Zen ni txoratu egiten nau, oso zaila iruditzen zait. Baloratzea eta sona etorri garenean esaten nuen igorago, berago. Ze bada ideia zoragarri bat, ordena primeran entzuten duzuna, eta kostatu egiten da horra iristea. Ez dakit badagoen beste galderaren bat? Sí, no se me va a quedar en el tintero. Bai, bestela geratu egingo zait. Lehen esan du Esterrek, La Flor de mi Secretorekin zuri deitu zizula, eta galdera da. Eta zergatik deitu zenion Albertori? Zer bultzatu zintuen, badakit Julio Medenekin lan egin zuela, eta hortzegoela, baina zer bilatzen zenuten? Bilatzen genuen konpositore bat, Pedrorekin batera joango zena bere lanean, akonpainamendu lan hori egingo zuena, ez bakarrik bere film jakin batzuk, ez? Da genuen bere ibilbidean Pedroren alboan egotea. Eta artista gaztea zen orduan, ari zen nabarmentzen, ez? Hainbat izen errepasatu genituen, ez? Pedroekin lan egin zezaketen hainbat konpositoreren izenak aztertu genituen, eta iruditu zitzaigun Alberto oso aukera ona zela, elkar ezagutu zuten, eta ez genuen inor gehiago ezagutu, berarekin geratu ginen. Baina oro har, Aranek zioen bezala, zuzendariek oso argi izaten dute norekin duten hor nolabaiteko afinitatea, ez? Baina nire lanaren zati bat ere bada haiei hainbat aukera aurkeztea denetarako batera idazteko, edo argazkia zuzendaritzan lana egiteko, konpositore lana egiteko, aktore lana, arte zuzendarien lana egiteko, eta kasu honetan asmatu egin genuen, erabat asmatu genuen. Nik uste 16 filmekin ja nahiko frogatuta dagoela. Baina zailena da beti hurrengoa, ez da? Hurrengo lana. Nik proposatzen dizuet, nahi baduzue, azken klip bat aukeratzea, saioari itxiera emateko. Amaierako kredituak, adibidez, La Mala Educación filmeko amaierako kredituak, hasieran da pantalla beltza eta musika bakarrik, hori filmean ez da gertatzen. Norbaitek zerbait esan nahi du, amaitzeko? Ideia zen baju, ni izan naiz, barkatu. Agian hitz egiteko beda ez egotea musikarik, baina polita egiteko zen. Ez badago beste galderarik, plazer bat izan da, zuek hemen izatea, eskerrik asko, oso interesgarria izan da. Espero dut gozatu izana, interesgarria izan da, bai? Hala iruditu zaizue? Eskerrik asko.